Arratsaldeon eta eskerrik asko pantailaren beste aldean batu zareten guztiak, Julen Arzuaga nauzue, EH Bilduko legebiltzarkidea eta herritarren askatasunen idazkaria. Azken aste honetan zalaparta handia jasotzen ari da, sortzen ari da gai baten inguruan hitz egitera gatoz gaur. Segurtasun ereduari buruz hain zuzen ere. Eztabaida hau normalean oso era gatazkatsuan tratatzen da, gaia sortzen danean normalean izaten da poliziak halako jardun desegoki, desproportzionatu, arbitrario, bortitz bat nolabait burutu duelako, eta azken bolada honetan ikusten ari gara horren adibide asko dauzkagula. Gaur eztabaida bisteral horretatik ihes egin nahi dugu eta segurtasun ereduaren gaineko eztabaida era paketsu, patxadatsu eta lasai batean egin nahi dugu. Segurtasunaren inguruko azterketa, gogoeta, hausnarketa egin nahi dugu zuek guztiokin. Honetaz guztiak arituko gara gaur eta horretarako gainera nerekin batera eskarmentu profesional eta politiko handia duen emakume batekin egingo dugu, Jone Goirizelaiarekin, Bilboko Udal taldeko EH Bilduko bozeramalea eta gurekin ere Jone egoteagatik arratsaldeon eta eskerrik asko. Bai, arratsaldeon Julen eta arratsaldeon guztioi. Ondo etorri gaurko saio honetara eta gaur gure ideia da, Julenek esan duen moduan, era guztiz erakatzaile batean aztertu gaur egun Hego Euskal Herrian dagoen segurtasun eredua. Eta horregaitik EH Bilduren eguneroko jarduenarako ondorio ahalik eta zehatzen eta posiblia egingo dituenak ateratzea nahi dugu. Herri txiki batean bizi gara, kriminalitate tasa baxua den herria da gurea, baina iraganetik datorren polizia ratio edo kopuru oso handia duena. Iraganeko jarrerak ere ditu gure momentu honetan dagoen, gure herrietan dagoen polizia. Polizia mapa guretzako kaotikoa da, polizia gorputz desberdinak daudelako, obedentzia edo aginte desberdinetakoak, funtzioen deskoordinazioa dago kasu batzutan, eskumenak askotan duplikatzen dira, eta batzutan ere ikusten dugu gorputzen arteko lehia. Gu guzti hori aztertu nahi dugu, eta horregaitik, eta horren ondorioz, segurtasun alternatiba bat proposatu. Izan ere, Bildurentzat segurtasun zerbitzua lehentasuna da. Gobernuan gauden instituzioetan segurtasun zerbitzua garrantzi handikoa da guretzat, oposizioan gauden tokietan ere gobernatzen dutenek dekien parametroak eta egiten ari diren gauzak aldatu eta mugitu nahi dugulako, eta horretarako dauzkaguzen indar guztiak martxan jartzen dugulako. Horrela da, guk lehentasunez, seriotasunez eta arduraz tratatu nahi dugu segurtasunaren zerbitzua, eta batzutan ere esaten digute alternatibarik ez dagoela, edo EH Bilduk behintzat ez daukala alternatibarik, ez? Eta gainera, saiatzen dira debatea erridikulizatzen, esanez gure eredua auskalo nundik ekartzen dugula, edo auskalo nun begiratzen dugun, ez? Baina alternatiba badaukagu, bestelako segurtasun eredu alternatiboak existitzen dira nazioartean, eta hemen Donostian, 2016an, azaroan, jardunaldi batzuk antolatu genituen prozesu guzti hauek eta testuinguru guzti hauek nazioartetik ekartzeko. Hemen gatazka armatu baten ondorioz eta ondorengo Ipar Irlandaren eredua aztertu genuen, Quebeketik gonbidatuak ekarri genituen,
Katalunian, badala honan, Omega polizia eskuadra edo unitatea desegin zuten eta hori ere kontatzera etorri ziren, Eskoziatik ere etorri ziren orduan eta gaur ere gurekin gure artean John Finney egongo da, eta eredu guzti horien itzalak eta argiak aztertu ahal izan genituen, ona Euskal Herrira ekarri ahal izateko ondorio edo prozesu eta eredu hauen emaitzak. Eta noski, baita ere tratatu genuen EH Bilduk gobernutik ze eskarmentua daukan segurtasunaren zerbitzua erakunde ezberdinetan kudeatzeko gobernantza berezitu eta beste era batean gobernatzeko era batean. Gaur ere orduko jardunaldiei jarraipena eman gure dotxegu, hori bai, erasume batean, eta horretarako ikuspuntu eta ikuspegi desberdinak dauzkaguz. Alde batetik nazioartekoak eta bestetik gureak, gure praktikatik ikasitakoak. Segurtasunaren gaineko begirada eguneratzeko, gai horiek egoki tratatzeko eta aurrera begira ondorioak ataratzeko, gurekin hainbat lagun egongo dira eta gurekin batera beraien esperientziak entzuteko aukera ahal izango dugu. Hortik daukagu John Finney, Eskoziako SDP-ko parlamentari ohiak eta polizia buru ohiak, Inigo Hernando, Galdakaoko alkateak, Adolfo Araiz, Nafarroako parlamentariak, Mikel Oteizia, Atarrabiko alkateak eta Aitxolosa Ondarruko udaltzan buruak. Az Gasteizen txarlarekin, denbora daramagu azalpenak emoten eta uste dugu harira joateko momentu ailegatu dela. Orduan, Julen, zugaz hasiko gara. Zergaitik uste duzu sortu dela hainbasteko zalaparta EH Bilduk segurtasun ereduaren eztabaida mahai gainean jarri duenean? Egia da, gaia beraz zalapartatsua da eta esaten dut bisteralidadetik askotan bizitzen da, ez da EH Bilduren nahia horrela ekartzea gaia, baina bai pentsatzen dugu departamentuaren eta sektore batzuen artean bai ikamika handia daukatela eta bai nolabait tirabira handia eta bortitza sortzen ari dela azken bolada honetan. Ematen du protesta sozial ziklo baten aurrean bagaudela, pasatzen ari gara osasun krisi batetik krisi ekonomiko batera, ematen du protesta areagotuko dela kaleetan, eta ematen du baita ere segurtasun departamentutik hartu den autua dela protesta hauei bortizkeriarekin, desproportzioarekin eta arbitraritatearekin erantzutea izan dela euren autua nola baitez. Ikusten ari gara azken bolanetan polizia ertzaintza nola oldartu den langileen kontra, ostalarien kontra, gazteen kontra, ikusten ari gara sektore arrazializatuen kontra ere oso jarrera bortitza izaten ari dela ertzaintza, eta ematen du tendentzia hau ez bada aldatzen eta hontan freno ipintzen ez badugu gauzak txarragora oraindik joango direla. Datu agian superficiala izan daiteke, baina brigada mugikorrerako 50 furgoneta ibilgailu berriak enkargatu dira eta honek frogatzen du nolabait, brigada mugikorrerako lana egongo dela. Orduan hau esanguratsua izan daiteke, baita ere polemika batzuk ikusi izan ditu azkenengo asteetan, esanguratsuak direnak, gorroto delituengatik ernairi zabaldu zaion prozedimendu judiziala guztiz logikatik kanpo eta guztiz oinarri gabea dana. Hau izan daiteke episodio bat, nun ertzaintza bera kalifikatu nahi da kolektibo zaurgarri edo baztertua egon daiteken kolektibo bat bezala, baina azken finean enfrentatzen ari direna eta nolabait konfrontatu nahi dutena da
gazteen alternatiba, gazteen protestak prekaritate batean daudelako eta horrela atera ziren kalera eta ikusi izan genuen guztiok ertzaintzak nola jaso zituen protesta guzti hauek. Orduan, departamentuak horrela tratatu nahi baditu protestak eta horrelako prozesuak eta judizializazioa eta kriminalizazioa egitera joko badu departamentuak, orduan logikoa da bere barruko sektoreak, ertzaintzaren lobiak edo izaera oso korporatibista daukaten sindikatuek eskatzen ari direna da impunitatea. Eta horrela ulertu daiteke horrelako prozesuak ernairen kontra hastea hartzen eta horrela ulertu daiteke espiral batean sartuta dagoela departamentua eta ertzaintzaren kidegoa eta espiral horrek esaten dudan moduan, ez bada ibilbidea aldatzen, oso amaiera tragikoa eduki dezake. Guk proposatzen dugu eredu hau aldatzea, adostasun berri bat bilatzea, eredu ezberdin, alternatibo baten inguruan, baina ikusten ari gara baita ere departamentuaren partetik mespretsua eta erridikulizatzera jotzen dela eztabaidan. Erkorekak berak esaten zidan, zuek bilatzen duzue Kuban edo Ipar Korean eredua, ez da egia, horrekin bi nolabait ondori atera ditzazkegu, errenik eta behin, inkluso herri horietan polizia badago segurtasun sistema bat, eta orduan gaur-gaurkoz herri guztietan, lurralde guztietan, estatu guztietan, eta gu estatu bat lortu nahi dugu, eta guztietan badago polizia ereduren bat. Ez duguan bilatzen gure ereduak, gure segurtasun zerbitzurako behar ditugun printzipioak ez ditugu hor bilatzen, eta esaten dudan moduan, irrikitan nago John Finney eskoziarra entzuteko berak horren inguruko aipamen oso interesgarri eta oso aberasgarri ekarriko dizkigulako. Beraz, topatzen ari gara iraganeko mapa bat polizian, gatazka garaiko mapa bat inposatzen ari da gaur egun inolako depurazio edo inolako transiziorik gabe, hontan zerikusia handia daka baita ere errelatoa, ez dute aldatzen, ez dutelako onartu nahi poliziek giza eskubideetan eduki izan duten ardura, eta ikusten ari gara nolabait kide berria sartzen ari direla, inkluso ertzaintzan, gatazka ezagutu ez dutenak, baina gaur egungo beste arazo batzuk ekartzen dituztena, beste bizio batzuk ekartzen dituztena. Gaur egun ratioak 7 polizia 1000 biztanleko dira, gatazka garaian bezala, eta inork ez du azaltzen zertara datorren ratio hauek egotea, Europa osoan adibidez, erdira ez danean heltzen, hau da, 3 edo 4 polizia 1000 biztanleko. Eta esaten dudan moduan honek zerikusia handia dauka errelatoarekin. Eskumenaren kaos bat badaukagu, estatuko indar polizialek oraindik mantentzen dituzte hainbat eskumenak, eta gobernuaren txosten batek esaten duen moduan, ez da erretiratze prozesu batean daudela, baizik eta beste eskumenak jasotzeko eta eskumen berriak inbaditzeko prozesu batean aurkitzen dela Guardia Zibila eta Polizia Nazionala. Badakigu hartzen ari direla ardura berriak segurtasun hiritarrean, adibidez ingurumen delituak ikertzean, erreskate eta itsasalbamentuko lanetan hartzen ari dira eskumen berrian, inbaditu egiten dituzte ertzaintzak dituen eskumenak, eta oso larria da hau, eta ikusten dugu hontan ez dela inolako neurririk hartzen departamentoaren partetik. Ikusten dugu segurtasun eredua polizian sustatutako eredu bat dela. Badaude beste agentzia batzuk parte hartzen dutena baita ere segurtasunean, baina hemen dana poliziaren gainean uzten da indar guztia eta erantzukizun eta ardura guztia. Badaude beste agentzia batzuk, suhiltzaileak, emergentzietako agentziak, voluntarioaren bitartez dauden agentziak, babes zibileko agentziak, eta hauek ez daukate koordinaziona eta menpekotasun egoera batean aurkitzen dira ertzaintzaren arabera. Eta noski badaude beste
zerbitzu batzuk, beste departamentu batzuetik ematen direla, eta hauek ere prebentzio mailan indara handia hartzen dute, baina ikusten dugu ez daudela, ez direla eduki dezaketen potentzialidade guztia nolabait agortzen. Hitz egiten ari naiz, osasun zerbitzuetatik, hezkuntzatik segurtasunari egiten zaion ekarpena, enplegu edo lanaren partetik, edo adibidez berdintasunaren politiken bitartez, ze ekarpena egiten zaion segurtasunari. Dana pivotatzen du, eta protagonismoa osoa ematen zaio segurtasunean poliziaren figurari, eta hau aldatu behar da. Euskal polizien misioa nahaztuta guztiz agertzen da. Hemen lehia bat ematen du, nordan gertutasuneko polizia. Eta guretzat, ez du zertan ertzantza izan behar, ze existitzen dago gertutasuneko polizia bat dela udaltzaingoa. Udaltzaingoak lan hori egiten du, eta ertzantzak edo foruzaingoak egingo luken ekarpena edo lana, edo funtzioa beteko lukena, izango zen lan espezializatuena, edo teknikoki konplexutasuna handia daukaten lanak, edo nolabait espezializazio berezia merezi duten lan guzti horiek. Orduan, aurkitzen dugu piramide bat nolabait alderantzizkoa dana. Gertutasuneko polizia izan behar dena udaltzaingoa oso gutxi da herri honetan, 3.500 kide inguruan, eta lan espezializatua egin beharko luketen poliziek, ertzaintza foruzaingoa, asko dira, eta orduan aldatu nahi dugu piramide hori, eta oinarrian gertutasuneko eta komunitatearekin lan egiten duen polizia nolabait aktibatu nahi dugu. Eta guzti honetaz ere hitz egin alizateko arazo endemiko batzuk topatzen ditugu ertzaintzan eta antolaketa honetan. Eta bi hitz esan nahi ditut, Arkauten aurkitzen ari garen problema larri bat ertzaintzan sartzeko metodoak eta filtroak ikusten ditugunean. Ze kidegoa sartzen ari dan ertzaintzan. Existitzen dira filtro batzuk, soziograma adibidez, ebaluatzen duela kide batzuk beste kideek ertzaintzan egon daitezken edo ez, ze ikuspegia daukaten. Eta horrela ikusten ari gara, asko errazagoa dela sartzea ertzaintzan gaur egun, boxeko kide bat, edo euskalduna, abertzalea, independentista edo eskertiarra sentitzen den pertsona bat. Detektatu ditugu oso jarrera bortitzak daudela baita ere, eta ideologiaren araberako mehatxuak egoten ari direla ertzaintzaren antolamenduaren barruan, kide batzuk, beste kide batzuk nolabait mehatxatzen dituzte, korritzen dutelako, presoen aldeko banderola batekin irudi bat ateratzen dutelako, edo EH Bildurekin lotura bat daukatelako. Eta hau ere, gertatzen ari da poliziaren barruan, ertzaintzaren barruan, konfliktitate handia dago egitura barruan, eta oso keskatuta agertzen gara guzti honengatik. Horren aurrean, zer egin, eta honekin bai amaitzen dut, guzti hau, buelta eman behar diogu guzti honi, eraldatu behar dugu guzti honi, gobernu ardurak dauzkagun herrietatik nola ez, baina baita ere oposizioan gauden erakunde guztietan gure kritika eginez eta gure eredua mahai gainean etengabe ipiniz. Hau esan da, hurrengo gonbidatuari hitza ere eman nahi diot, John Finney, Eskoziako polizi ohia daukagu, baita ere parlamentari ohia, eta beti izan da giza eskubideen aldeko langilea, eta beti baita ere kanpaina egin du poliziaren demokratizaziorako. Egon zan legebiltzarrean, hemen Gasteizen, Euskal Polizia legea eztabaidatu zanean bere ekarpena egitera, egon zan obserbatzaile moduan Kabakaz auzian, eta guretzat lagun handia den John Finneyrekin utzi nahi zaituztet. Hello, John, how are you? Buenas tardes, ¿cómo estás? Buenas tardes, estoy muy bien. Todos sabemos que hay varias cuestiones que son muy importantes
Y quisiera decir que, a diferencia de lo que sucede en muchas zonas de Reino Unido, en Escocia tenemos a los policías que son considerados como personas que deben servir a la ciudadanía y que deben utilizar su poder siempre buscando esa seguridad, ese servicio a la ciudadanía. Se trata, por lo tanto, de un servicio público y se llegó a una sola fuerza policial con la modificación de la ley y a través de este cambio también se llegó a afianzar el juramento que la policía debe realizar cuando asume su cargo para ofrecer su trabajo como servicio a la ciudadanía. A la policía escocesa se le dieron diferentes funciones también como raíz de esta pandemia, y el propio John Scott, que es un abogado experto en temas de derechos humanos, decía que estas capacidades deben ser utilizadas para propiciar esta defensa de los derechos humanos. Y vamos a hablar sobre el propio estilo del sistema penitenciario. Estamos hablando también de sistemas que se organizan a un nivel local para las 32 áreas. Y en este momento el plan penitenciario está siendo escrutinado también a nivel local. El control es a nivel local, es un control público, y en Escocia tenemos varios problemas que pueden tener que ver con comportamientos incívicos. Podemos tener también otro tipo de problemáticas concretas que se dan, por ejemplo, en zonas como en la Tierra Alta o los Highlands. Y tenemos a diferentes organismos, entre ellos la policía, acometiendo temas como, por ejemplo, la violencia doméstica, que es una prioridad en este momento. Se busca la protección de esos adultos también en situación vulnerable y, en este sentido, el carácter local de cercanía de la policía es muy importante porque la mayoría de los problemas que afectan a la ciudadanía son problemas locales. La mayoría no nos afectan, problemas de tipo más internacional. Y se trata, por lo tanto, de problemas que afectan a los escoceses con un carácter, digamos, local y, por lo tanto, se trabajan también y se acometen de esta manera. Tenemos todo tipo de personas que conforman estas fuerzas y, por ejemplo, el jefe de policía también se somete al escrutinio de las diferentes comisiones para controlar su trabajo, a pesar de ser una autoridad que también debe rendir cuentas ante el propio Parlamento. Tenemos también la figura de la Comisión de Policía, donde todo el material que se trabaja, toda la documentación, se ofrece con total transparencia para quien desee consultarlo, porque la transparencia es un factor clave para la policía. También se tratan diferentes áreas relacionadas, por ejemplo, con la tecnología en este momento, como reconocimiento facial. Se trabaja con este tipo de tecnologías, con equipamiento que debe ser utilizado como una herramienta para este servicio que busca
ofrecer este servicio para toda la ciudadanía, que a la vez es la que somete a escrutinio el trabajo que se realiza con todas estas herramientas. Tenemos expertos de diferentes áreas, expertos en temas digitales, expertos en temas relacionados con los derechos humanos, con diferentes áreas. Y consideramos, por lo tanto, que el servicio policial es algo que se hace para la gente, no es algo que se le hace a la gente. Es importantísimo también cómo se le habla a la gente, cómo se le comunica este trabajo. ¿Cómo se hace este trabajo? ¿Con confrontación o buscando que haya una relación, que haya una conexión con esas personas? ¿Qué tipo de respuesta les estamos dando? Y lo cierto es que no tengo ninguna receta mágica, ningún secreto que revelar, simplemente puedo mencionar algunas de las características de nuestro sistema, de nuestras fuerzas. Por definición, decimos que las fuerzas no son solamente un elemento físico, sino que también tienen otra característica importante que tiene que ver también precisamente con cómo se hace esta utilización de la fuerza, que debe ser reducida al mínimo. Y creo que ya sabe nuestra audiencia que yo también fui policía en mi recorrido profesional y en este momento el único equipamiento que se utiliza son esas porras, esos sprays incapacitantes o de pimienta y está considerado ilegal siempre y cuando se haga un uso injustificado de otro tipo de equipamiento. Y aquí entra el tema de la policía armada. Solamente el 3,5% de los efectivos policiales están armados en Escocia. Se trata de oficiales que tienen una formación muy precisa, muy detallada, y lo que se pretende buscar es reducir ese uso de armas de fuego, que no se utilicen, porque normalmente los crímenes a los que tienen que hacer frente no requieren de una respuesta con armas de fuego. Y debo decir que cuando un policía armado utiliza su arma, debe haber siempre el visto bueno de un superior. Considero que es importante aquí la cuestión de la proporcionalidad y espero que se me entienda bien. 2 minutes, ¿ok? Le quedan 2 minutos. De acuerdo, 2 minutos. Me gustaría hablaros de que el arma más importante que puede tener un policía armado es esta, la boca, su boca. Ese es el arma más importante. Y en el caso de la policía escocesa también se ha impulsado el uso de esas cámaras que llevan en su cuerpo, en sus chalecos. Y esto es importante porque podemos ver lo que nuestros oficiales están haciendo, nos muestran su actividad y también quisiera hablar de la educación, que es un factor importante, ese animarles a cumplir con su trabajo para garantizar la seguridad y bienestar de la ciudadanía. Y aquí es importante la proporcionalidad de las fuerzas, la restricción del uso de las armas
y el ser conscientes de que estamos trabajando para este público, que es el que debe controlar, el que debe hacer el escrutinio del trabajo de las fuerzas policiales. Y aquí creo que entramos más allá de cuestiones meramente políticas. Estamos hablando de un modelo que considera ese aspecto más humanitario, más humano de la seguridad. Y vuelvo al principio, todo es un servicio público, también la policía. Y como este abogado experto en derechos humanos decía, la policía debe ser ese defensor en primera línea de los derechos humanos. Muchas gracias. Thank you very much, John. It's always a pleasure to have you among us. See you. Bye-bye. Ez dugu zertan nazioartera jo behar, hemen ere lan handia egiten dalako segurtasun zerbitzua kontrolatzen eta eskrutinio hortan hitz egiten zigun John Finney. Ni pentsatzen dut Jon Goirizelaia lan handia egiten duela hortan, Bilboko EH Bilduren taldearen baitan, eta berari pasatuko diote hitza. Bilbon ere, ilun eta argiak egoten dira udaltzaingoaren zerbitzuan. Ez, Jone? Bai, egia da, gauza biak gertatzen dira, eta nik uste dut ondo kokatzeko gure artean daukaguna errepasu txiki bat egin behar dugula, eta kontutan hartu behar duguna da nondik etorri gara, eta horregaitik ikusi beharko duguna da zer nolako gauzak aldatzeko daukagu. Ziurazki, zuek danak entzungo zenuten bere momentuan Azkun alkatea izan zanean, bere esaldi oso famatua, medio guztietan agertu izan zana, eta bere esaldia bihurtu zen kontraseina bat jarduera aurrera eramateko, eta esaldia zen gerra al navajero. Horrekin, polizia eredu konkretu batera joan ginen, eta hortik aurrera lan handi bat egin behar izan da, zegoen eredu hori aldatzeko eta beste modu batera gauzak egiteko. Momentu hartan, eta apur bat beranduago, 2012an, Bilbon sortu zen beste eredu bat, eta hor agertu zen auzo poliziaren deitzen zen polizia eredua. Horretan zer gertatu zen, garai hartan egoten ziren polizia desberdinak bat egin zuten eta aldatu zuten beraien izena eta beraien joardera. Kontutan izateko esaten ari dodana, entzun behar duzue polizia talde hoien izenak, eta oso esanguratsuak dira. Alde batetik Dogoz, txakur baten izena, bestetik Limas eta bestetik Hector. Hoiek ziren gaiar hartan lan egiten zutenak eta batu ziren polizia judiziala izateko. Eta hortik hasi zen eredua aldatzen. Eredua lotu da beti pertzepzio batekin. Eta pertzepzio hori nik uste dut guztiz desberdina dela, niretzat segurtasun pertzepzioa guztiz subjektiboa da, baina Bilbon bihurtu zen gauza guztiz objektiboa. Eta zergaiti bihurtu zen gauza guztiz objektiboa, hor medio batzuk egon zirelako eta medio horietan agertzen ziren artikuluari jarraipena eginez, seguritatea bihurtu zen gauza guztiz objektiboa eta toki guztietan agertzen zen Bilbo ez zala toki seguroa. Eta orduan poliziaren eredua aldatu behar zala. Hoien aurka eta eskema hoien aurka joateko, gauza asko egin behar izan ziren, pedagogia asko egin behar izan da, eta nik uste dut apurke gauza horiek aldatu izan direla. Baina momentu honetan daukagu zailtasun batzuk hor daudenak oraindik, eta horiek ondorio zuzenak eta ez onak daukate polizia eredu aldatu nahi dugun eredu horretan. Alde batetik, aukeraketa, zelan egiten dan. Lehen Julenek hitz egin du, Arkautera joaten dira, eta hor kurtsoak eta formazioa eta gauzak hor emoten dira. Lehen hori esan holan, baina orain bai, danak joan behar dira toki berdinera, eta
hortik kortea pasatzen ez dutenek, ez dira gero joaten beste tokira, baina korte hori pasatzeko gauza oso konkretuak eta eskema oso konkretuak jartzen dira mahai gainean, baina batez be, test psikologiko bat, eta test psikologiko hori guzti subjektiboa da, baina test psikologiko horretan esan behar dana ez da beti esaten eta ez da beti lotzen eskubideekin edo eskubideen defentsarekin. Bestetik, dago beste gauza bat, neko importantea dana, eta da polizia municipalaren menpekotasuna. Polizia municipala autonomoa da, berak deko bere funtzioak, baina naiz eta hori holan izan, badago Bilbon mai bat, segurtasun maila deitzen dana, eta mai horretan dago alde batetik polizia municipala eta bestetik ertzaina. Eta hor gauza batzuk adosten dira, eta naiz eta menpekotasun hori ez egotea, benetan egoten dela. Eta orduan batzutan polizia municipala dago ertzaintzaren agindupean edo ertzaintzaren lagundu beharrean. Eta horrek ere askotan balditzatzen du jarduera eta balditzatzen ditu konportamiento desberdinak. Bestetik, guk ikusi dugu eta konstatazio hori daukagu, auzo konkretu batzuetan gertatzen ari diren gauzak, ziur aski danak eukiko duzue buruan San Francisco auzoan konfinamentu garaian gertatu zana, oso gauza esanguratsua izan zen eta sareetan ibili izan, baina hori ez da toki aislatu bat, eta hori ez da gauza aislatu bat, hori askotan suertatzen da, eta jarrera hori askotan gertatzen da. Eta gero bestetik, badago beste gauza bat, eta polizia municipalak eduki behar ez duena askotan suertatzen den Bilbon, eta da, bere lana ez dana betetzen duela, eta hori lotzen du segurtasunarekin. Segurtasuna dago momentu honetan ertzaintzaren eskuetan, baina askotan Bilbon polizia municipalak betetzen du lan hori. Eta betetzen duenan hori kaskoak, eskudoak eta porrak erabiltzen ditu. Hori da, nik tarte ilun horretan jarriko nituen gauza guztiak. Beste aldetik, hori esan da, zer planteatzen dugu guk Bilborako, auzo poliziaren eredua defendatzen dugu, hurbila eta herritarra, prebentzioa landuko duena, eta bilbotar guztion eskubidea eta askatasuna defendatuko duena. Guk defendatzen dugun segurtasun eredu hori, herritarrentzat, baino herritarrekin batera lan egingo duen polizia nahi dugu. Eta arlo horretan, guretzako oso garrantzitsua diren auzo tailerrak indarrean jarri dira. Auzo tailerrak gizarte eragileen eta auzo eragileen eta udaltzainen partehartzearekin eta elkarlanean bizilagunek bizi dituen arazoak azaldu eta ere beraien ekarpenekin gero egiten dutena da posiblea agertzen dana bideratzea. Horrela, udaltzainek segurtasuna planifikatu ahal izango dute eta gainera hor planteatzen dana guztiontzako ona da. Hori zelan da posible eta zelan egin da posible, 2018an sinatu genuen paktoa. Bilbon dago seguridade paktoa, pakto hori talde politiko guztian, udaletxean gauden talde politiko guztiak sinatu genuen. Hor, gure ekarpena oso importantea izan zen auzo tailer hauek jarrita daude eta kokatzen dira hor, eta martxan jarri dira, eta hor dago beste gauza bat, guretzat oso importantea dana, oposizioan aritzen garenean gainera kontutan hartu behar da, eta da jarraipen komisioa indarran jarri zana. Zer gertatzen da jarraipen komisio horregaz? Benetan ez dela eraginkorra izaten. Ez dugulako aukerarik esaten kontrolpean jartzeko polizia municipalak egiten dituen gauza guztiak, orduen hor komisio horren benetako gauzak faltan botatzen dugula eta gure lana izango da auzo tailerrak eta komisio horren aldaketa lortzea, benetan pakto horietan agertzen diren gauza guztiak aurrera eramateko.
Eta amaitzeko gauza labur bat, eta nik uste dut importantea dana, guk badakigu oso zaila dela oposizioan zaudenean hau kontrolatzea, dauzkaguzen tresna guztiak dira kontrola, eta kontrol hori egiten dugu hauze tailer horietatik, eta ez dut gure amaitu gauza bat esan gabe. Nik lehen esan dodanean zer nolako gauza ilun ikusten dodazelan, Bilboko polizian ikusten dut gauza bat niretzat importantea dana eta garrantzi handiko gauza da. Pakto horietan agertu zen beharrezkoa zala sortzea unitate berezi bat emakumeen indarkeri matxistaren aurkako unitate horretan gai izango zana eta horrei aurre egiteko planteamendu konkretu bat eduki behar zuena. Horretan, planteatzen zana za, 15 polizia egon behar zirela eta 2 mando. Eta momentu honetan, 3 urte pasatuta gero, hori oraindik indarrean ez dago, horrek ondorio latzak dekoz, eta guk uste dugu gauza ilunen artean hori da momentu honetan dagoena. Eta hau esan da, denbora amaitzen ari dalako, nik kontatu dut oposizioan gaudenok ze tresnak dauzkagu zen eta nola ikusten dugu gure eredua, baina oin gurekin daukago agintzen dagoen pertsona bat, Galdakaoko alkatea. Galdakaoko alkateari hitza emongo dotxet, hor gobernatzen ari gara, eta benetan interesa handia daukagu jakiteko, Galdakaoko olako herri batean, zer egiten ari gara. Orduan, arratsaldeon Inigo, ondo etorri, eta kontatu Galdakaon zer nolako eredua daukagun, eta zer gauzak egiten ari garen zure herrian. Opa, arrasteon, Jone. Galdakao Bilbogaz mugakia da, ez teko zer ikusirik, ez da, jarduera, ez da, dentsitateak ez ezer, 30.000 biztanle gara, oso herri handia da, oso luzea, eta datu bat emoterren, hektaria bakoitzeko 10 biztanle dekoguz, bai, oso zabala da eta dentsitate basukoa. Orokorrean dentsitate basukoa, egia da gero, hirigunetan eta holan dentsitate altuko herria dela, baina landa eremu pilo dekogunez eta mendiguneak eta baserriak eta holan, horre askoz jente gitxiago bizi dela. Horrek baldintzatzen da hau asko udaltzaingoaren kudeaketa. Gu sartu ginen gobernuen, sartu ginen intentzio batekin izan zala, genekela udaltzaingoa modu konkretu batean kudeatzeko, gauzak argi eduki behar gendu zela eta udaltzainek argi eduki behar zurela. Egia da, heldu eta handik itxire, pandemia heldu zela, koronavirusa. Eta horrek, egia da, hausnarketa asko egiteko balio izan dozkule, baina agian ez, baina hori kalean ikusi da, jendeak sentitu dau, hurbilketan moduko bat udaltzainegiko, ikusi eurelako polizia, euren herriko polizia, udaltzaina dana, udaltzaingoa, beste gauza batzuetan kobertura emoten. Jendea etxe laguntzen, edo ez dakit eskoletan, egon ziren egun horietan, egun zoro horietan hasieran laguntzen, ambulatorioan bebai, eta ez ahaztu hemen dekogula ospitala, Usansolo Galdako ospitala, hor jendeak ikusi eban, udaltzaingoa badabela beste gauza batzuentzako bebai. Egia da, Galdako esan doana hasieran ez teko zer ikusirik Bilbogaz ezer eta delinkuentzia tasa oso basue dekogu. Aldo esan herri lasaia dela, zentzu horretan, baina horrek ez dugu esan hainbat eta hainbat lan dekogu zela aurrea eroateko. Eta prozesu hortan murgildu ginen, sartu ginen idea batzuekin, trasladatu genituen hemen,
Eta oindalak itxi, jakin dizuen, guk hemen udaltzaingoaz aparte, logikoki udaletxe batean, badeko gube Guardia Zibilan kuartela eta ertzainetxea. Guardia Zibila, ez dugu traturik, baina ertzaintzagaz logikoki bai, eta koordinatu egiten gara. Julenek esan dauena hasieran, lan espezializatuak aurrera eroateko, edo lan osagarri horiek, edo beharrezkotzat izaten dira, udaltzaingoak ez dekolako horretarako ahalmenik. Baina, horrek ez gure esan, udalaren aldetik eta udal moduen gure asmoa eta gure nahi izan behar dela, ahalik eta udaltzaingo osoena izatea, bai? Ez osoa baliabideen aldetik, baizik eta osoa eredu horretan, herritarrekiko eredu horretan. Bidetik, pasatu zana izan zen, Eusko Jaurlaritzak erabaki ebala adibidez ertzainetxea, mendeko guna Galdakaon, basaurikoarekin batuketa prozesu batean sartzea. Ibai Zabal proiektua ditzen dana. Horrek zer sortu dau? Egia da, hasiera batean eta printzipioz zerbitzuak mantendu ingo direzela, baina pertzepzioa jentearen pertzepzioa geratu da herrian, ertzainetxearen hori garrantzia basaurira trasladatu indela. Eta horrek be, ate bat ireki dozku, udaltzaingoaren eredu hortan, indarra barriz jartzeko. Guk sinisten dugulako, eta batez udal batean, eta gobernuan gauzen udaletan, polizia hurbila izan behar dela. Jendeak ez den duen moduen, baina basaurira baldin badoaz ertzain buruak eta, distantziak, hurbiltasun hori aldutu, baina gehien emoten dutuna beste hurbiltasun mota bat da. Harremanetan, herritarrekin, empatian, jendeak ikustea, hor udaltzain mota bat dabela eta mota zehatz bat. Eta horrek, adibidez, hainbat hausnarketaren ostean, bultzatu egin gaitu lan eskaintza publiko bat sustatzera udaletik bertatik. Zergaitik, Galdakao oso handia danez, esan dudan moduen, eta 36 agente dekoguz, baina apostu oso argia egin dugu bertoko herriaren ezagutza lehenestea. 2 minutu daukazu, Inigo. Bai. 2 minutu. Julen, parkatu. Lan eskaintza publiko honek zerra albidetuko da? Udalaren aldetik adibidez, azterketan bertan, gai espezifikoa jartzea, herriari buruz. Beraz, etorriko dan jende guzti hori, poltzetan geratuko dana gainera, nahiz da ez sartu, herriaren ezagutza zehatza aukiko dago. Zelan, ordenantzen ezagutza zehatza bai, herriko ordenantzen ezagutza. Hau da, bermatu ingo dugu lan eskaintza publiko honegaz, beste leku batzudatik etor litezken agenteak edo, horren ordez izatea udaltzen espezializatuak. Eta guk badakigu, legalki derrigorrez egin behar direzen gauzak, aurra eraman behar direla. Baina, gure eredua, behintzat, gobernuan gauzen lekutan, metodo punitiboen aurretik, metodo pedagogikoen irizpidea lehenesten dugu. Eta heziketa prozesuetan sinesten dugu, herritarrekin harreman zuzen hori eta konfiantzazko harreman horretan sinesten dugu, eta herritarrekin sinestea eta ikustea poliziak errespetatu egiten dabela eta dela aldebiko harreman hori, harreman atsegin bat. Beraz, esan dodana, agintean gauzen gobernuetan garrantzi kapitala deko polizia ereduak, baina garrantzi kapitala deko nor dauen agintean. Jendeak askotan pentsatzen da, polizia ente autonomoa dela, ez? Baina hemen kontuak egon behar dauriez eta gobernuen aurrean kontuak egon behar direz. Beraz, espero dugu lan eskaintza publiko honekin gure eredua errotzen joatea, herrian, Galdakaon, kasu honetan. Eskerrik asko, Inigo, placer bat da Galdakaoko praktika honak entzutea, eta hau honen ostean,
Nafarroara joango gara eta bertako egoera ezagutzeko aukera ere ukiko dugu Adolfo Araiz, parlamentaria, eta Mikel Oteiza Atarrabiako alkatearen eskutik. Goazen beraz, gure gonbidatuak ere aurkeztera, arratsaldeon, Adolfo. Arratsaldeon. Polizia integrala izateko oraindik gabeziak dauzka foruzaingoa eta jakin nahi dugu ze arazoekin topatzen zareten. Bien, arratsaldeon guztioi. La verdad es que egia esan Nafarroan nahiko egoera tipikoa dugu eta pixka bat erantzuteko zer zuek egin duzun galderari bi egoera hartu behar dira kontuan lehenik eta behin. Uste dut gure erkidegoa, Espainia osoan, nik uste dut Nafarroan askoz ere azpimarratuagoa dago, bikoiztasun bat dagoela eta justaposizio bat dagoela, funtzioak egikaritzean hainbat polizia ditugu, eta funtzio polizial berdina dute, ejekuzio maila berbera dute, eta lurralde berean jarduten dute, eta hori arazo oso larria da planteatzeko orduan polizia eredu zehatz bat. Bigarrenez, badago beste arazo bat, eta Julenek ere hasieran aipatu du, hau da ratio polizial ikaragarri altua dugula Nafarroan. Eaen handia da, baina hemen 640.000 biztanle gara, eta une honetan 651 polizia dira 100.000 biztanleko. Bikoiztu, hirukoiztu egiten da Europako batez bestekoa. Eta gainera kontutan hartu zein den banaketa hori, ze Nafarroa momentu honetan 1.080 foru zaingo daude, eta 27 gutxi gora, 1.700 guardia zibil eta 740 polizia nazional, hau da 153,5 dira polizia artean, eta 650 udaltzaingo, hau da 119. Hau da guk dugun argazkia Nafarroan, hau da guk dugun egoera, eta puntualizazio bat egin nahi nuke. Puntualizazio bat nolabait kokatu egin nahi du testu inguruan, 650 udaltzaingo daude, eta kontutan hartu behar da, Nafarroan 270 udalerri daudela, uste dut 15 udalerrik bakarrik dutela bere kidego propioa, polizia kidego propia, bere udaltzaingoa, batzuk alguazilak izaten dira, beste batzuk polizia solte batzuk, beraz udalerri askotan ez dago inolako poliziarik, eta zerbitzu hori eman egiten dute edo guardia zibilak edo foruzaingoak. Hau da, ari gara beraz ez dagoela, hitz egiten ez dagoela ahalmenik kontutan hartu zen neurri duten udalerria horrelako zerbitzu bat izateko. Beraz, egoera guztiz berariazkoa da, eta Nafarroan esan dezakegu beraz, 1989tik aurrera ez dela garapen egoki bat egin, kontutan hartu ze eskumenak dituen Nafarroko foru erkidegoak eta baita ere ze autogobernua duen foru erkidegoak. Beraz, garapen hori ez da aurrera eraman, esaten ari naizen bezala, eta orain bizi dugun egoera atipikoa da. Hau da, polizia integral bat izan barko genuke, edo kopuruen gatik eta baita ere foruzaingoaren garapen ez delako bezala eraman, ze aurreikusia zegoen segurtasun batzordean 2011-arako gutxi gora bera 1.200 polizia izango gintuela, baina oraindik ere ez gara 2021 1.100 polizia errealizatera. Beraz, egoera honetan, de facto, beste polizia batzuek funtzio horiek egin behar izan dituzte, eta gero badago posizio politiko guztiz kontrajarria. Kontrajarria ikuspegi desberdinak daude, hau da, ze funtzio eta ze eginkizun, ze rol izan behar duen polizia bakoitzak, eta hori argi ikusi da
eskuina egon zen denbora luzean Nafarroan, gobernatzen egon zen denbora luzean, ez zen garapen gutxieneko batera iritsi, ez zituen planteatu polizia nolabait esateko integral bat, baizik eta egoera gelditu zen bizikidetza batean, edo jarduketa estatuko segurtasun indarren jarduketan murriztu zen. Gero ere aipatuko du laburki trafikoaren auzia, hau da terrorismoaren kontrako borroka horretan oinarrituta. Une horretan ikusi da posizionamendu politiko desberdina egon dela aurreko legealdian, aldaketaren gobernuaren garaian apustu politiko bat egin zen, baina ez zuen erantzunik jaso estatuaren aldetik, ez zegoen negoziatzerako borondaterik egon. Baina borondate bat egon zen, foruzaingoa integrala izan zedin, foruzaingoaren eskumenak edo hartzen zijoazenak edo planteatzen zirenak basate baterako hiritarren segurtasunean, trafikoan, garraioan, ingurumenean, baita ere ikuskizun publikoetan, jarduera sailkatuetan, hor planteatzen zena eskumen horiek behin betiko transferitzea eta egikaritzea eta modu esklusiboan gainera foruzaingoaren aldetik. Hori oso urrutik gelditu zen eskumen horietatik eta horrek disfuntzio oso handiak ekarri zituen. Legealdi honetan zer gertatu da, aldaketa bat egonda baita ere indarren konposizioan, gobernuan dauden indarret aldatu egin dira, eta bilakaera bat egon da, eta planteatu egin da nolabait mendekotasun handi bat estatuaren alde. Eta planteatzen dena foruzaingoa bihurtu nahi dela erreferentzia polizia. Badirudi zerbait arazo txiki bat daukagula, baina berehala konponduko dugu. Hor daukagu berriro, bai, hortxe dago berriro Adolfo, konponduta dago. Vale, creo que estaba hablando de... Uste dut ari nintzela gaur egungo alderdi politikoen egoerari buruz, gobernuan dauden alderdi buruz eta zentzu horretan adierazpen asko egin ditu jadanik barne arazoetako kontseilariak. Esaten dudan bezala, guk ez dugu subsidiarietate eredu bat, ez dugu esklusibitate eredu bat, baizik eta guk apustu egiten dugu beste eredu baten alde, zeinean nolabait koordinazio egiazko bat egongo den, hau da, gaur egungo estatusa mantendu nahi dute. Guk hasieratik planteatu duguna bildun izan da, guk apustu egiten dugu eta defenditu egiten dugu esklusibitate eredu hori eskumenen banaketan, ze eredu publizialean ere gauza askoz gehiago ere hitz egin daiteke, denbora izango banu, baina gehiago ari gera hitz egiten edo oinarritzen ari gara Nafarroan gai jakin batean, eta hori da eskumenen banaketa. Hau da, hori da beti aldez aurretik beti planteatzen dugun zerbait, eta guk horregatik nahi dugu eta apustu egiten dugu, hazi egin nahi dugula, garatu egin nahi dugula foruzaingo hori Nafarroan 1500, 1700 efektibo izan ditzen kontutan hartuz, udaltzaingoaren efektiboekin batera, aurrera eraman ahaliko genuke gure helburua hori Katalunian eta EAEn ere gertatzen da Julenek hasieran aipatu dituen disfuntzio horiekin. Hau da, estaturen aldetik ari dira inbaditzen jadanik hemengoak ziren, beste polizia batzuenak ziren eskumenak, baina guk nolanahi ere planteatu dugu efektiboak handitzea, haien zenbaki handitzea, horrek bat egin beharko lukela beti ere beste indar batzuek atzera egitearekin eta alde egitearekin. Une honetan eta aipatuko du trafikoaren gaia, uste dut pilpilian dagoela gaur egun Nafarroan gai hori. Hau da, trafiko transferentzia eta bide segurtasunaren transferentzia aldarrikapen historiko bada Nafarroan, Nafarroan aldetik eta Nafarroko gizartearen aldetik. Ez baitugu ahaztu behar Guardia Zibilaren trafiko agrupazioak egitatez sartu zela foruzaingoaren eskumenak entzea 59an, 1960ko urtearen hasieran. Orduan gertatu zen barne arazoetarako ministroak inposatu zuenak
Guardia Zibilak sartzea, foru aldundi frankista horren besapean. Eta esatera ere, iritsi zen, guk ez dugula inolako erremediorik, iritsiko dire beste garai batzuk eta aldarrikatuko dugu, egon behar dugula modu esklusiboan errepidetan. Bueno, gai honetan ere badago beste alderdi bat, atzeatuz doa, jira eta bira daramagu gai horrekin atzera eta aurrera, planteamendu ugari egin dira, ematen du azken zuzenean gaudela, baina 2018 urtean ezarri zen pasarela poliziala. Azkenengo minutu batako zu, bale? Vale, con esto terminamos. Bai, horrekin bukatzen du pasarelarekin edo pasabidearekin, ze hori oso esangoratsua baita gai hau. Sortu da aukera bat, Katalunia sortu zen bezala, transferentzia bat egon dadin, trafiko transferentzia bat egon dadin, eta une horretan zerbitzu ematen ari diren Guardia Zibilak integratu ahal izateko zuzenean foruzaingoan. Baina arazo bat sortu zen, arazo ekonomiko bat, hau da baldintza ekonomikoak ze Guardia Zibilak egoera hobea dute, lehenago erretiratzen dira, eta badute osagai famoso hori, iparreko sindromarena 650 eurokoak foruzaingokoak kobratzen ez dutena, eta horregatik aldaketa handiak harreko luke bere baretan, eta beraz, hitz gutxietan esateko, amaituko dut, apustu egin behar dugu esklusibitate arloan eskumena banatzeko orduan, oraindik lan handia dugu egiteko, ze oraindikan ere arazo handiak aurkitzen ditugu, ertzaintzan, bizio asko hartu ditu, Julenek hasieran kontatu ditu, baina Euskal Herria bildu egisa, gu nahi dugu foru ezaingoak eskumen esklusibak izatea. Eskerrik asko zuri, Adolfo. Eta orain Nafarroko parlamentutik eta egoera orokorretatik bajatuko gara herrietara, eta horretarako gurekin daukagu Mikel Oteiza, Atarrabiko alkatea, arrastion Mikel, eta bueno, ondo etorri. Zurekin benetan herrietan gertatzen ari danari buruz hitz egin gure dugula, eta nik galdera orokor bat daukat zuretzat, eta bueno, hortik hasi eta gero kontatu nola egiten ari zareten gauza guztiak. Nire galdera da, eta nahi duguna da, jakin zeintzu dira momentu honetan udaltzaingoaren dagoen edo dekozen arazoak, erronkak, indarguneak, Atarrabin eta beste toki desberdinetan bardinak izaten badira edo desberdinak. Bueno, ez da galdera erraza erantzuteko, baina, bueno, erronka guretzat, bada hemen komentatu dena, pixka bat, eta da, ematea zerbitzurik ahalik eta ez dakit gertukoena, edo ez dakit eskazken finean, ez dut errepikatu nahi hitzak etengabe esan direna, baina, azkenean zein da erronka, ematea zerbitzu bat, gertukoa, hurbila, preventiboa, nonbait, gure bizilagunen eskutik eta beraiek sentitu dezaten hor daukatzela zerbitzu bat beraien bizitzan aliatu bat bezala hartzeko udaltzaingoa, ez. Igual, erderaz jarraituko dut. Agian beraz, helburua da berriro ere bilatzea gertutasun hori, hurbiltasun hori, eta herritarrak tratatzeko modu hori, lehen Jon Finik ere aipatu du, eta berarekin erabat ados nago. Ulertu behar dugu, gurean, Atarrabian dugun egoerari dagokionez, gurea galdakaokoaren guztiz kontrakoa dela. Guk badaukagu kilometro karratu bat, eta oinez patruliatzeko paradisua dela esan dezakegu, jende guztia hor pilatuta horako. Eta pixkanaka lan pedagogiko bat egin behar dugu, agenteekin beraiekin,
Eta da, azpimarratzea oinez egin beharreko lan handi hori. Guretzat ezinbestekoa da ibiltzea, hitz egitea, jendeari uztea galdetzen edo zerbait aipatu nahi bai zute aipatzen, guretzat garrantzitsua da gertuko tratu hori ematea jendeari. Eta garrantzitsua da hori emateko modua ere. Ez delako segurtasun zerbitzu hutsa. Azken batean, udalak, administrazioak duen laguntza talde bat dela esan dezakegu. Egunen 24 orduz eta hortan 365 egunez. Eta jarraitasun sentsazio bat eman nahi diogu. Hau da, ez da posible agente batek modu batean tratatzea eta gero udalera datorrenean bestelako tratua jasotzea. Hor batasun bat egon behar da jasotzen den tratuan. Eta gurean, Atarrabian badaukagu zerbitzuen karta moduko bat. Hau da, gure herritarrek badakite zer zerbitzu dauden, zer eskaintzen duen, zehazki kasu honetan segurtasun zerbitzuak edo poliziak, zer espero dezaketen, eta horri dagokionez gure ahaleginak denbora guztian bideratzen dira gertutasun hori indartzera, hitz egitera. Eta adibide bat emango dizuet, lagun gutxiko adibide bat da, eta gertatu zen izan zen, bazaudela liskar batzuk, urbanizazio batekin, aldaketa batzuk egin behar ziren, titulartasunarekin lotutako liskarrak ere zauden, eta polizia zerbitzuko arduraduna eta biok, joan ginen entzungelara, auditoriumera, eta hitz egin genuen arazonek kaltetutako bizilagun guztiekin. Oso intensoa izan zen, hasieran pixka bat kaotikoa, baina garrantzitsua izan zen hitz egiteko, gertatzen dena azaltzeko, zer egingo dugu, nola jokatuko dugu, garrantzitsua da jendeak uler dezan, zer gertatzen ari den, zer gertatuko den, azken batean, zigortzeko ikuspegi horrekin, ikuspegi punitibo horrekin, badakigu hor dagoela, badakigu gure eskumena dela, baina uz dezagun azken aukera gisa, uz dezagun alde batera eta joka dezagun prebentzioa indartuz. Badakigu horrek lan handiagoa eskatzen duela eta badakigu gauza modu errazagoan egin zitezkeela, talonario bat sinatuta, ezta? Baina guk nahi izan genuen horrela jokatu eta bizilagunekin hitz egitea, eta badakigu askotan ere jendeak ez duela entzun nahi, inorri ez zaio gustatzen gauza kokertzea edo itxusiago jartzea, baina guretzat garrantzitsua da kontaktu hori, harreman hori. Garrantzitsua da ere herritarrek ulertzea gai batzuk eta interbentzio batzuk ez direla gure eskumenekoak. Ezin dugula parte hartu eta ez dugula nahi parte hartu horietan. Adibidez, etxegabetze batean ez dugu parte hartzen. Hori uste dugulako pertsonen eta bizilagunen sentsibilitatearen aurka doala. Horrelako lanak egiteko gaitasunik ez dugu, baina ez dugu egin nahi ere ez horrelako lanik. Beraz, jendeak ulertu behar du horrelako jarduketetan udaltzaingoa ez dela egongo. Eta horretarako, esan bezala, bai, berehala amaituko dut. Beraz, gertutik hitz egitea, eragileekin, agenteekin, poliziekin, beraiek ere ahaldunduta egon daitezen eta izan dezaten ere gaitasun hori hitz egiteko, transmititzeko, ahalegin horretan gabiltza eta horrekiko konpromiso handia dugu une honetan. Gure helburua ere bada pixka bat hierarkia militar horretatik datozen kite horiek aldatzea eta bilatzea egitura horizontalagoak eta demokratikoagoak. Eta lehen Galdaukoko alkateak aipatu duen bezala, badaude lan zehatz batzuk,
ezin ditugunak egin, eta horretarako beste indar batzuekin harremanetan jarri behar gara, baina hor gure jarrera bada elkarlanekoa eta ez mendekoa garenekoa. Askotan gertatzen da hori foruzaingoarekin edo beste poliziekin. Gure helburua da jendeak denbora guztian sentitzea poliziak gertuko zerbait bezala eta haien zerbitzura dagoen zerbait bezala. Eta horretarako urratsak ematen ditugu ere beste indarrekiko koordinazio horiek. Mila esker eta agur bat hemen. Eskerrik asko, Mikel, niri tokatu zait mostea eta halako pildora txikiak ekarri nahi genituelako gaur eta hor Atarrabiako esfortzua zerbitzu publiko hau aurrera atatzeko. Azkenengo gonbidatua agurtuko dugu orain, kasu honetan segurtasunaren profesional bat da, Aitzolosa, Ondarruko udaltzain burua da. Arratsaldeon, Aitzol? Bai, arratsaldeon. Bai, eta bueno, badakite Ondarrun baita ere gauza berriak saiatzen ari zaretela egiten, eta jakin nahi dugu zein den Ondarruko bereizgarria, nola kudeatzen duzuen zerbitzua, eta batez ere berrikuntza moduan bitartekaritza edo mediazio zerbitzuak nola jarri duzuen martxan, eta ze garapena eukitzen ari den? Bueno, lehen da bizi, uste dut, polizia ereduaz baik egin behar dugula segurtasun eredua. Eta segurtasun eredu hori ulertu behar da poliedriko eta asimetriko bezala. Asimetrikoa ikusi dugulako, Atarrabia eta Galdakao eta Bilbo ez dira gauza berbera. Eta segurtasunari dagokionez dituzte bereiztasunak eta behar ezberdinak dituzte herritarrek. Hau horrela izan da, ezin dezakeguna da formula berdinak aplikatu Tuteran, Atarrabian eta Galdakao edo Bilbo. Eta lehengo ikuspegi hau izan behar dugu, Eta poliedroa esaten dugunean dara segurtasuna, polizia izan behar da horretako aurpegi bakarra. Segurtasuna ditu ez dako hainbat aurpegi, Eta askotan segurtasunean badu bere garrantzia, bere irigintzak, izatea genero ikuspuntua, gizarte zerbitzutako baliabideak izatea, eta esan dugun bezala horretako aurpegi bat izan behar da polizia. Eta horren barruan baita, aipatu da baita beste gonbidatu batzuk aipatu dute baita nola azken ratioa izan behar dela errepresioa edo lege penalen edo administratiboen erabilpena. Eta honetan esan behar dugu, badaudela beste nolabait arazoak konpontzeko beste sistema bat. Eta egia esan, Euskal Herriak ez du gehiegi landu. Bai egia da, Aritz Romeok Iruñan saiatu zala eta bitartekaritza unitate bat jarri zuela. Eta okerrez joan abil, momentuan gainera UPN berak ere ez du aldatu edo ez du kendu unitatea. Bitartekaritza Euskal Herritik kanpo izan du bilakaera oso garrantzitsua, erabilpen oso handia hartu du, eta badare, 2500 biztanleko herri txikietan, bai Andaluzian, bai Valentzian, noretan dituzten bitartekari sistema oso onak, eta noretan gatazka konpontzeko beste metodologia bat, erakusten zain herritarri. Bai egia da, gatozela, zuzenbide erromatar horretatik, uste dugula legea beti aplikatu behar dela, une oro aplikatu behar dela, eta beti utzegite guztiak zigor bat izan behar dutela. Haratago joan behar gara. Badarez, nola baiteko gatazka konpontzeko beste bide batzu. Eta bata bitartekaritza. Eta esan behar du, udaltzaingoan gainera eskumen esklusiboa duela honetan. Testu bateratuak, esaten duelako, 55. Artikuluan gatazka pribatuak ebazten laguntzea horretarako errekirimendua egiten bazaio. Egia da baita, Julenek egin zuela bere garaian, saiatu zuela honen inguruan zuzenean bitartekaritza aipatzea, baina ez zuen behar bezalako, ez zuen
PNV-ek ontzat hartu hau. Eta honetan, esan behar duguna da, filosofia, bitartekaritza filosofian, orain arte, joaten garenean, ez heterokomposizio joan izaten gara, ez joaten gara epaitegira, arazo bat daukagunean, egiten duguna da judizializatu gatazka, eta ondoren epaile batek esaten du, batak ala besteak alde bitako nork daukan arrazoia, ala bitako inorrez. Hemen egoten garaile bat eta galtzaile bat. Eta filosofia horretatik atera behar da. Eta bitartekaritzaz lortu nahi duguna da alde biak garaia ateratzea. Hau da, beraiek konponduko duten arazoa. Eta horretarako behar da ondo jantzita dagoen udaltzaingoa. Hau da, formazio nahikoa duena, non bideratuko duen gatazka hori eta beraien artean konponbide bat aurkituko duten gatazka edo talka horri. Eta hori bere biziko dalako filosofia aldaketa bat. Dalako herritarrei esatea, badagoela duela sistema bat, non eta bere poliziak jardungo duen horretan eta lehendabiziko harrera horretan, aipatzen duen gatazka duela, horbakuntza nahiko duen polizia batek esaten dio badaudela gatazka konpontzeko beste bide bat. Eta horretan guztot lanketa nahikotxo egiteeko ibilbidea gelditzen zaigula. Eta badago ere beste bitartekaritza modu bat da justizia restauratiboaren zerbitzua. Momentu honetan, EAen, Bilbon, Bizkaia, Bilbon, Donostia markatu, Gasteizen eta Barakaldon, dagoela justizia restauratiboaren zerbitzu hau, eta behin judizializatuta dagoenean, edo judizializatzera doanean, salaketa jartzen duenean, norbanakoak, uste dut, poliziak azaldu behar diola, badagoela, nola bai, bitartekaritza bidez, adostasun batera, konponbide batera, entzeko aukera hori. Eta nik uste dut, oso garrantzitsua, ematen duelako, etiko judizializazio, etiko bideetzak erabili beharrean, edo zikor-bideak erabili beharrean, ematen duelako aukera bat. Jakin gainera, daukagula erabateko eskumena horretarako, zerbitzu hauek edo eskumen hori nola baiteko ekin behar duguna da, pinakaera bat eman behar dugu. Aitzol, 2 minutu dauzkazu, Aitzol. Bale, arkauteren inguruko ditut, zertelada batzuk eman nahi ditut, ez? Kasu honetan, udaltzain bezala, bai egia da, udaltzaingoa, orain izan dela hurbilekoa gehiago polizia komunitarioan sinisten dutenik, eta ope bateratuetara baten ari dira udalerrixak, eta horrek egiten duena da komunitario izakera hori apurtzen ari da. Zergatik, bata euskera mailagatik, bai egia da, herri gehienetan perfilatuak direla udaltzain plazak, bebi eskatzen da, eta honek ez duena da bermatzen euskera maila egokia izatea herritarrekin nolabait harremanak eukitzeko. Gero, herriaren ezagutza erabateko gabezia izan hori dute etortzen diren ope bateratu horretatik, interes gutxi askorik jartzen dute, eta herri ertain eta txikiek, gainera arazo larriak dituzte konsolidatzeko beraien plantilla. Eta hau serioski hartu behar dugun gaia da. Lan-poltsa bateratuekin hitz egin nahi dut baita, momentu honetan, agortuta dagoen sistema bada, hilabeteko ikastaro bat ematen dute online, etortzen dira, euskararekiko egoera berdinetan aurkitzen dira, eta baita ere, sortzen dugun enplegu kaskarra da gehienetan. Eta arkauterekiko bere, hitz egin dezakegu luzaro, baina onaino. Eskerrik asko, Aitzol. Badakite laburra izan dela, laburrain jatxula ziurazki, baina, hasiera besterik ez da, izango dugula aukera gehiago hitz egiteko eta gauza gehiagotaz ere berbaiteko. Eskerrik asko zuri, eskerrik asko parte hartu duzuen beste guztiei bere bai, eta honekin amaiera hurbiltzen ari gara. Jardunaldi guztiak eta hau ere itxiera behar dute, eta hau itxi aurretik uste dugu
nola ez, ondorio batzuk atara behar duguzela. Gauza asko entzun duguz, entzuten egon garenean saiatu izan garela, ez da erreza izan, apurbet laburtu edo erresumen txiki bat egitea eta ondorio honekin amaiera emotea. Ni hasiko naiz ondorioekin eta niretzat lehenengoa hauxe da. Segurtasuna bere biziko lehentasuna du guri herriarentzat, baina hori holan izan da, eta hala eta guztiz ere, tolerantzia txikia dugu zerbitzio hori garatzean askatasunak murrizketarekin edo giza eskubideak urratzearekin. Baita ere komentatu dugu segurtasunak ikuspegi anitzak eta zabalak dituela. Gurean, Euskal Poliziak, Ertzaintza, Foruzaingoa, Udaltzaingoa integratzeaz gain, emergentzietako agentziak, babes zibila, suhiltzaileak, emergentzietako voluntariadoa, ere kontutan hartu behar da. Eta badaude beste zerbitzu edo beste departamentu batzuk ematen direnak, segurtasunarekin zerikusi handia izaera prebentibo batetik daukatenak. Osasungintza, hezkuntza, berdintasun politikak, enplegu eta lana, horiek guztiak integratu behar ditugu. Gatazkaren osteko egoera batean, aldatu behar dira oraindik polizian dauden iraganeko eskemak, oso txertatuak daudenak. Segurtasunaren zerbitzu publikoa ere ondo dimensionatu behar dugu eta duplizitate guztiak nolabait bertan bera utzi behar ditugu. Estatuko segurtasun indarrak erretiratze prozesu batean baino, justo kontrako norabide batean ari dira, edatze eta eskumenak euren gain hartzeko eta eskumenak zabaltzeko prozesu batean daude. Beraz, determinazio osoz, estatuko segurtasun indarrak erretiratzea epe ertain batean lortu behar dugu. Gaur egun, polizia ezberdinak eskaintzen duten zerbitzu eta funtzioak mapa kaotiko bat irudikatzen dute. Egia da, Euskal Polizia desberdinak Ertzaintza, Foru Zaintza, Udaltzaingoa funtzio asimetrikoak dituzte, tokia behar edo zirkustantzia desberdinan arabera, baina eraginkortasunak funtzio eta zerbitzu guzti horien plan koordenatu bat merezi du. Nafarroako lagunek esan digutenez, Foruzaingoa polizia integrala bihurtzeko eta eskumen guztien jabe izateko Nafar lurralde osoan prozesu hori burura eraman behar da. Estatuko segurtasun indarrek mantentzen duten eskumenak urrituz, baita ere errepliege edo erretiratze eskema batean. Udal desberdinetan ari garenok, alkatetzan egonda edo oposizioan egonda, argi daukagu Udaltzaingoa berezko garrantzia duen gertutasun zerbitzua betetzen du definizioz, bokazioz eta praktikak. Funtzio distribuzio horretan, polizia autonomikoek jarraitzen dute Udaltzaingoa menpekotasun ikuspegi batetik tratatzen. Herrietan polizia auxiliarra balitz moduan tratatuz. Ulertu gabe, bere eskumen eta egiteko propioa egin behar duela. Hau da, gertutasuna, bermatu, komunitateari zerbitzua eman, komunitatearentzat lan eginez baino, komunitatearekin lan eginez. Jonek aipatu duen ondorio honek, zerikusi zuzena dauka baita ere, Ertzaintzaren funtzio espezifikoak, teknikoki konplejuak direnak edo espezializazio berezia izan behar dutenak, bete behar dituztela. Funtzioen banaketa egokia esartzeak ekingo du menpekotasuneko egoerak, disfuntzioak Ertzaintza eta Udaltzaingoaren artean, eta horretarako baita ere poliki-poliki ratioak aldatu behar dira, nun Udaltzaingo gehiago eta Ertzain gutxiago edukiko ditugun. Ikusi dugu, batez be alkateak hitz egin dutenean, ze garrantzia daukan eskaintza publikoa
eta eskaintza publikoarekin batera formazioa. Eta ikusi duguna izan da, arazo bat daukagula, arazo bat aurkitzen dugu udaltzainak gure herrietara hautatzeko eta formatzeko moduan, Segurtasun Departamentoan martxan jarri duen OPE bateratuak lurralde osorako ez du aintzat hartzen herri bakoitzaren berezitasuna, espezifitatea, eta horretarako balioan jarri behar da, galdakaon gure alkateak kontatu dozkun moduan jartzen ari den modeloak udaltzain gai herriekin inplikatua egon daitezen. Funtzio publikoaren beste edozein euskal funtzionarioen edozein sektorean gertatzen den bezala, ertzaintza ere izan behar du bere herriaren isla. Eta horretarako arkautek guztiz erreformatu egin behar da. Hautaketa egiteko erabiltzen duten sistema aldatu behar da. Gaur egun pertsona batzuk, ertzain gai izan nahi duten pertsona batzuk, kanpora usteko dauden filtroak desagertu egin behar dira. Polizi gaiak dauzkaten formakuntza ere eraldatu behar da, lan handia badago arkaute eraldatzeko. Bilbon dagoen paktoari buruz hitz egin dugu, eta Bilbon pakto hori sinatu dugun, baina sinatuta gero konturatu gara, hori aurrera ataratzeko eta benetan eraginkorra izateko beste gauza batzuk beharrezkoa direla. Adibide moduan, poliziaren erreglamenduak, ordenantzak eta tresna desberdinak hori aurrera eramateko posibilitatzen dituenak. Hori uste dugu bete behar direla eta Euskal Herria Bilduk prest dago hori aurrera ataratzeko eta lan hori ekitzeko. Jon Finik argi esan digu transparentzia eta kontrolerako mekanismoak ezarri behar direla, hobetu behar direla, intentsitate handiagokoak izan behar dutela, baita ere gizartearen parte hartzearekin. Ardura hartzea gizarteari eskaini behar zaio, polizien kontrolen prozesuan, baita ere herritarrei lekua emanez. Honek herriarekiko konfidantza sortarazten du, segurtasun prozesuan ere inplikatuz eta herritarrak parte hartuz. Ikusi dugu tresna desberdinak daudela aurrera egiteko, Aitxolek komentatu dozku mediazioa, nola egiten dan, eta zelan jarri dira martxan olako sistemak, hori ikusten dugu beharrezkoa direla, eta baita ere, era desberdinetan planteatu da Bilbon martxan jarri diren auzo tailerrak. Mikelek olako adibide konkretu baten inguruan hitz egin du, hori baloran jarri nahi dugu eta ikusten dugu badirela tresna desberdinak eredu desberdin baterantz joateko. Ondorio guzti hauek aterata eta mahai gainean ipinita orain bai amaiera emateko momentua heldu da, segurtasun jardunaldi hauei amaiera emateko momentua heldu da. Eskerrik asko parte hartu duzuen kide guztioi eta nola ez kamaren atzean orain arte utzi egin duzuen guztioi. Eskerrik asko. Amaitzeko eskerrak ere itzultzailei, badakigu horregon direla lanean, eta badakigu gai hau ez dela bapere erreza, guretzat askotan komplikatua, gauza batzuk oraindik faltatzen jakuz aztertzeko, aztertuta gero ondorioak izango dugu zela aurrera egiteko, baina lehenengo pausua hau izan da, benetan pozik gaude, emaitza ona eduki duelako, eta jarraituko dugula gai honekin, nola ez polizio ereduak aldatu arte eta beste eredu batera ailegatu arte. Hori saiatuko garela egiten toki guztietan eta orduan, Julenek esan dauen moduan eskerrik asko, horregoteagaitik, entzuteagaitik eta beste baten arte. Ondo izan, agur!
Euskadi.